Ni Fernando Aranburu naiz, eta sihatxuarekin lan egiten dut, eta Donostiako sihatxu eskolan klaseak ematen ditut. Eta, gaur egingo deun tailerrean, lehenengo momentuan egingo deu gorputza prestatu. Sihatxua egiteko, gorputza erabili behar da, modu batea erabili behar da. Eta orduan, lehenengo gauza egingo deu gorputza erramenta, pixkat prestatu erramenta. Eta gero, egingo deu sihatxuaren oinarrizko teknika pixkat landu, pixkat ikasi, eta gero ja bestearekin harremanetan jarriko gea, eta sihatxu txiki bat egingo deu. Hori izango da tailerraren kontenidua.